Jaun-andreok, ongi etorriak Arrapasank Senior Galara. Zuekin, Ainhoa Etxebarria. Txalo bero bat! Bueno, arratsalde on danoi. Ongi etorri, eszena talentu lehiaketako senior finalea esan bezala. Gaur Bilboko 15 eta 18 urte bitxarteko gaztik eukiko samentxe, taula honen gainin igota bizkate gure gorputze gozarazteko. Dantzi eskainiko esku, performantzak eskainiko esku, musiki zuzenin eskainiko esku, danetik eskainiko esku. Eta odanera, Bilboko udalak urtero antolatzen da belako euskarazko aizialdi programa bat, Arrapasank izeneku. Eta hoxe da, 16. edizioi. Otzain bertan, aurkeztu zen epi, jendik euran izena emoteko. Hainbat eta hainbat gazte aurkeztu zin, baina zeuek izan zase aukeratuk, finala lehiatzeko, beraz, zorionak, hemen da zeurak palkutan jarritzen, nervioso. Ondo jungo dana. Behin aukerak eta horien eta gero, egondiz gure coachekin lanin, gogor lanin ibilizazen masterklasa jasoten eta guzti, beraz, ez diz egon geldik. Jundiz, denpora guzti hobetzeko asmoz, eta gero ikusiko dugu ja zelako nivela dakauen ziurna zela, demaz izango dela eta bikain izango dela. Gero bestalde, aipatu dut, coachekin egon zaretela lanin. Danak ezin izan dira etorri, baina 3 badagoz. Eta gaurko epaik izango diz. Mesedez, sartu. Aurrea Xabiju, Joldi Beristein eta Carmele Larrinaga. Arratsaldeon bikote. Da bikote zaten dut pertsona falta dalako. Nunda Carmele, Ez daki. Gugaz ez da egon. Egon gara hor, kamerin hortan. Munduratu ginen egunetik, eguzkiak argitzen gaitu, jarri begira, ta ez ikusi zoili, lortu naia, gure ametsa hundia. Asko dira gure altzorrak, ezin dira topatu dena, ta eguzkipean gaude pelean, zibizitzen batera, loak biraka, biltzen gaitu dena, eta naiz bakarka. Jarrai bilatzen, aurkitu arte, zure ondarea. Zikloneta, biraka beti.
eskerrik asko, jauna. Eskerrik asko zeuri, Karmele. Bueno, a ver, matxi. Esan. Bai. Banao, Alabanoa, Listo, baza, hartu zeure leku. Agur, cariños. Agur, bixotza, hartu zeure leku. Esan biharra dakat, jo, aurten, bueno, Karmele hasi izan el rei honegaz eta esan dau gaur ez isunela Madrilen egotea, hemen egoteko harrapazanken, beraz, eskerrik asko, Karmele, benetan. Rafiki, zuzenean. Zuzaz lehenengo nire bihotzan beti. Bueno, listo, ya badakaguz gure epaikik, hortxe, listo, hartu leku, Karmele. Bueno, presa goze, zeuen atzaldik eta gogorren nahi aurretxeko, ez da gauza erreza erabaki bat hartzi. Amaik eta ledaz, talento asko. Ni prest, Zu prest. ni prest. Ni ere, desiatzen nago. Bai, zeure lehengoko aldixe izateko eta zelan zentuten zaz. Pentsaren dozu ondo adaptazazela, harrapazankera, dinamika ontara. Bai, zoragarria, osea, oso pozik nago, atzo oso gustara egon nintzen, eta gaur, eske, desiatzen nago abertze daukagun hemen ikusteko, Oso ondo. nagor emozio batekin. Esan beharra dakat, zuetariko batzuk bai egon zaretela coach lanak egiten be bai. Ikusi dozue, bueno, bizkate aldaketa bat, ez? Ba, kastinera aurkeztu zirenetik gure gaztik onaino aldaketek ikusi dozue, hobekuntzaek. Bai, bueno, nik aurten oso gutxi eduki ditut, baina bai, egia esan urtero gertatzen den gauza bat da. Hasieratik gero amaiera dagoen prozesua ikusten da, eta gero batez ere hemen estenatokian, eta da superpolita hori ikustea egia Gero esan. bai askotan esan, ez estenatokixan danok altza etxen gazela. Bai, bai. Gora etorten gazela. Ba, oso ondo, eta zer suposatzen dau zeuentzako urteroko zita hau zue bisok, Xabi eta Joldi, bazaze bizkate espertuk, ez solan esatearren. Bueno. Bai, hau da, ez dakit neure bederatzi garrena edo izango da. Bai, ja, sartzeko hortan gabiz. Eta, eski hau da, ez dakit, egutegean ipinten doan neure urteak lez, ba, hemen be, harrapasan ipinte dugu urtero, eta holako zita ezin duguna ahaztu, eta oso berezia, niretzako bintzat oso zita berezia harrapasan. Oso ondo, eta bueno, gero bestalde, ez dut eta ipatu, ja, epaik aurkeztute daz, gure lehiakidipe bai, baina hor daka, unai goikolea digeixe musiki jartzen fondun, ze, ez da konturatzen, baina bai etxen dago efektu, animatxe zukari, oso ondo gaina, eskerrik asko. Eta gero bestalde, harrapasan, zare sozialetan be, badagola gagozela, Facebooken, gagoz Instagramen, eta, bueno, gaurre mugikorrakin argazkisak edo bideoak grabatzen baldin badozuez, ba, bueno, irabiltzen baldin badozue hashtag edo traola harrapasank, ba, bueno, asko sobeto, ez, danok bizkat eduki horrek, ba, bueno, eskuragarri xaua eukitzeko, bale? Eta gero bestalde, bueno, zuei lehiakidioi animuke nahi dotzuet emon, eta aipatuko dut zeinan sarixe. Ikusiko dugu emanaldi guztik. Emanaldi guztik ikusi ondoren, epaik jungo diz, euran erabaki gogorra hartzea. Euran erabaki gogorra hartzen da den bitxartin, hemen beste bi emanaldi sorpresa eukiko dugu, zarrapazanken ibilitzako pertsona marabioso batzuk eskainiko dozkuzelako, bueno, dantzi eta musiki bai zuzenin. Gero etorriko diz, eta sarixe mongo dabe. Bi irabazle gongo diz, eta 5 euroko bono bikoitze irabaziko dabe, hau da, bono bat irabazle bakoitzantzako. Eta guazeneko kastainera zuzenin juteko aukeri be eukiko dabe irabazlik. Eta listo. Ja bain hori dana esan da gero, ziurna jaso senatokire gotzeko desiaten zagozela, beraz, guazen zuzenin lehenengoko taldia orkestea, bale? Hone datoz, basurtotik, eta bideokasteine ondartzan grababen, klaro, bideokasteine zan, eurak ondartzan, fondun entzutezan itxosu, ez da hemen efekto berezirik engo duzuen ala ez, baina, bueno, nit desiatenaz hori ikusteko beraz. Besterik gabe, aurrera, Uxue eta Maider, txalo bero bat! Zure begietan aurkitu dut argi berri bat. Alde batera utzi egin ditut aurriritziak. Gorrotatzen nuen amaite dut orain, baina berandu egin zela esan zenidan. Baina orain nora noa, zure eskutik
zaitutazuko baina bidaia hasi berri da. Ni izango naiz nire buruaren baitale fidela. Pertsona bera naiz orain librea. Ispiluak itzuli dit barrea. Ez une printzesa baten dorrea. Eman zidaten ahotsa da urrea. Baina orain nora noa. Zure eskutik ez bada. Zein ederra gauaren kolorea. Nora noa. Nirekin batera. Nirekin batera. Atzoko zalantzen torturak ez dira gaurko arazo. Aurkituko dituzun oztopoei ez egin kasu. Pertsona bera naiz orain librea. Ispiluak itzuli dit barrea. Ez une printzesa baten dorrea. Eman zidaten ahotsa da urrea. Baina orain nora noa. Zure eskutik ez bada. Zein ederra gauaren kolorea. Nora noa. Nora noa. Baina orain nora noa. Neskak? Oso ondo, zorionak. Momento, ez egon bizkator, mikrofonutik baten batek berba etxiz, egon bizkat elkarrezketatxu bat eukiko dugu. Nire mundu ez da zintzazin momentaten zuen arteko elkarrezketa bat dengoela ikusten, oso konektatuta zagoze, alkarregaz, eta igual isilik egongo naz, porque epaian neuke moten dut, ez naz epaia. Zer irutu zaizue? Egon, Xabiju? On bai. Bai. Ez oso polito oso lan ona. Esan behar dut, zuen bideoa nik ikusita daukadala, bai, ez dakit esan behar badut, dela ez? Baina, zuena, beste batzuena ez, baina zuena bai, da ikusio zelako lana egin dozuen abotz bietara egiten, eta asko gustatu jata. Nik espero neban, nolan bideoan entzuten zalez, biak batera denpora guztian, da hori oso ondo goan, baina falta jakon oin eskini dozuen hori, ez? Abotz bitara momentu batzuetan, bata bestea, Ainoak esan dagoen lez, ez? Olako alkarrizketa baten, ez? Bat hau besteari esaten, eta oso ondo afinazio aldetik eta dana pianoa itzel, eta eszenatokian be, ederto ondo. Zorionak. Zorionak, eskak. Gu Maider eta Uzue gara, eta aurten Arrapasan lehiaketan parte hartu dugu, oraintxe bertan egin dugu gure aktuazioa, eta naiz eta oso ordu egon garen, pozik gaude, egindako lanaz, eta argi berri bat deitzen den abesti originala sortu genuen, eta gogo askorekin etorri gara gaur. Eta urrengoko lehiakideek paso emongo dotzagu, beste neska bat ator oraingun, dantza bat eskainiko dozku. Nik ez dut ikusi bera dantzatzen momentuz, baina esan dozte dela sentimentu utze. Eta nila sentimentu eta dantzi elkartzen doztasun eszenatoki gainen emozio etxenaz, beraz? Aurrea, mesedez. Igo eszenatokira Nerea Agudelo. Supongo que a veces la luz que nos da vida y calor es tan potente que nos ciega, y no sé si es por obligación o elección, pero tus ojos vendas, y tratas de no verlo, no quieres quemarte, no quieres cegarte, no quieres avivar la llama con tu cuerpo de hueso y carne, pero ya es tarde. Supongo que a veces el ser humano es masoquista, supongo que vale más un momento de calmada brisa a 1000 años sin ninguna sonrisa. Supongo también que vivir en la oscuridad es una obligación y no una elección. Supongo y pospongo estos pensamientos en mi interior.
do you think of me when you're in California alone? It's a lonely place at the best of times, Lord knows. I won't lie to you, I could have given you more, but life got fast, good things don't last anymore. Now and then you cross my mind, it takes me back to a sweeter time, but I let it go, I let you go, till I wake up in the morning, you're all that I see, you run through my head, in and out of my dreams, breathe for a minute, try and focus on me, but I can't think of anyone else. Now my heart is broken and I'm crying on the floor, and every part of me hopes you walk through the door, but you're not here, baby, and I can't love anyone else till I forgive myself. Ooh, till I forgive myself. Till I wake up in the morning, you're all that I see. You run through my head, in and out of my dreams. Breathe for a minute, try and focus on me, but I can't think of anyone else. Now my heart is broken and I'm crying on the floor, and every part of me hopes you walk through the door, but you're not here, baby, and I can't love anyone else till I forgive myself. Ai, zorionak Nerea. Aldosuni mikrofonotxu bat Nereak hitz egin alizateko, mesedez? Bueno, mikrofona etorri bitxartin, zuk hartu arnasa, lasaitu, oso ondo, maskaria berori zaizu momentu baten, aurrera jarraitu duzu, oso profesionala da hori, zan beharra dago, eta ostras, nahaztu duzu bai, bez, hasierako antzerki hori, poesia hori, gero, ostras, potenti izan da gauzi. Amen, mikrofonu. Zelan za? Ondo. Ba, pizgak kantzatuta baina. Bueno, lasai, epaiek etxe aukela berba, eta zuk hartu arnazi lasai. A ber... Bueno, nik eneukan ikusita zure bideo, niretzako izan da sorpresa totalmente, eta egia esan, emainan izkizun eskerrak, sortu duzulako hemen giro oso berezi bat, eta ez duzulako bakarrik dantzatu, zuk interpretatu duzu egiten zenuena, eta askotan niri gutxienez gertatzen zait, ikusten duanen jendea dantzatzen, daukadala sentsazio bat direla ejekutanteak. Eta zu esara ejekutantea, zu zara dantzaria. Osa, que zorionak benetan. Eskerrik asko. Zorionak Nerea. Zeo zer gehiago esateko edo... Ba, impresionante. Geratu naizela, osea, atera denetik hemen pasillotik zehar, eta zenbat eman diguzu, zenbat transmititu duzu, eta nik olako gauzak ikusi nahi ditut eszenatokiaren gainean. Asko eman diguzu eta asko eskertzen dizut, jarraitu aurrera, porque daukazu bide luze bat aurretik. Aipatu berra dago, bukatu dozunean dantzi, danok geldizu gazi xilik, ez genekin noiz hasi txaloka, noiz ez, eta ostras, horrepen erau esan, zer sortu duzule gure barrun, beraz, zorionak Nerea, eseri lasai, olain, relajatu, eta paso emongo dutzagu, oraintxe datozen aizen, izan dozte? Bai, kaizu, nik Nerea naiz, 17 urte ditut, eta beno, nik Arrapazankira idaztu nintzen, ez nekien konkurtso hau existitzen zela, baina ikusi nuen anuntzio batzuetan, eta erabaki nuen hemen sartzea. Nik txikitatik dantza egiten dut,
Eta, hau ez da nik normalean egiten dudana, nik normalean urbanoa egiten dut, baina urte honetan erabaki dut gauza desberdin bat egitea. Eta, ez dakit hurrengo egunean idaztiko, apuntatuko naizen ala ez, baina oso ondo pasatu dut urte honetan. Niri, honek atentzinoi deitzu dozta, ze ondatoz musikari batzuk. Eta esan dozte, Ainoa, musika estilo barri bat sortu dabe. Zera musika estilo barri bat ez, danok esaten dugu, ja dena asmatuta dago. Eurak sortu dabe kanta bat, eurana da, kosetxa propia esaten da modun, eta ni, irrikitana jakitxeko ia zer dan, beraz, aurrera, Makra Music! Dime quién es esa chica. ¿Quién es esa chica bella andando tan bonita? ¿Quién es esa chica? ¿Quién es esa linda? Esa linda. Y me preguntan, mírame la chica como te apetece. Mira como tú le das un 10 de 10. Se nota que coge todo tu interés. Parte de tu sueño está que te bese. Y escucha, ay, ay, que quieres saber cómo se llama. Que la he visto tú tan guapa. No sabes por qué, pero la ama. No sabe, sabe de dónde viene. No sabe, sabe de intenciones. Solamente sabe, solamente sabe, solamente sabe que te quiere, que te quiere. Dime, dime quién es esa chica. ¿Quién es esa chica bella andando tan bonita? ¿Quién es esa linda? ¿Quién es esa mina? Esa chica. Y me preguntan, joder, di ya que sí, no te vas a resistir, que soy la sujeta vela y pensando en ti solo sé. Es que no tiene nada que decir, porque cuando pasa su corazón se derrite, y tú pa' él y él pa' ti. Mejor así, que no hay nada que perder. Y escucha, ay, ay, quieres saber cómo se llama. Que la he visto tú tan guapa. No sabe por qué, pero la ama. Sabe de dónde viene. No sabe, sabe tus intenciones. Solamente sabe, solamente sabe, solamente sabe que te quiere, que te quiere. Dime, dime quién es esa chica. ¿Quién es esa chica bella andando tan bonita? ¿Quién es esa linda? ¿Quién es esa chica? Esa chica. Y me preguntan, y parece que quiere saber, parece que tiene mucho interés. Y parece que te quieren conocer. Purchase your tracks today. Y parece que quieren saber. Y parece que te quieren conocer. Parece que tienen mucho interés. Parece que quieren saber, que quieren saber. Purchase your tracks ¿Quién es esa chica? ¿Quién es esa chica? ¿Quién es esa chica? Linda, tan bonita, con esa cinturita, con tremenda cintura. Ay,
ay mierda, ¿quién es esa chica? Esa chica, preguntan, ¿quién es esa chica? ¿Quién es esa chica? ¿Quién es esa linda? Esa cinturita con esa cinturita. ¿Quién es esa chica? Esa chica. Bueno, zorionak. Ai mierda eta guzti, baina gero aurren jozu. Rosa baten jozu. Bueno, zelan sentitu zara, ondo? Urduri. Urduri? Bueno, urratu mikrofonara hitz egiteko, hobeto? Bai, bizkat urduritxo egon zara? Bueno, orain hartu arnazi, listo, amaitxu dozu, ondo junda, ia gure pai zer esan dabe, bueno, Xabi ju, abeslari da, Xabi? Da Bilboko Georgia Smith, edo, ez da egit. Asko gustau jata, estilo atletiko bai gauza oso aktuala, afrobeat hori zure erara eta egindakoa. Bueno, estilo barri bat, zein da zure estiloa, nik geratu nazo. Ez daukat estiloa. Ez daukazu estilo hori. Niri burura etorria eta Wizkid edo Burna Boy edo... No sé, afrobeat eta... Bilbo beat, ordua. Bai, Bilbo beat. Ondo. Ba, oso ondo, oso guai. Hori, akatsa egiten dugu zanean, danok egiten dugu, da, bota oso mierda eta dana, eta da, behintzat aurrera egin dozu, esara blokeau, eta hori niretzakoa aurrera, puntu bat, zerutzako. Así que, bueno, animo eta segi sortzen batez be. Zondo, atxalo bero bat, listo, ja seizen kezure leku. Kaixo, ni Makra ditzen naiz eta abesteko etorri naiz. Oso urduri sentitzen naiz eta pues, ondo pasatu dut abesten eta jende berria ezagutu dut. Agur! Bueno, eta hone, zenatoki gaina egoko dana ez da urpegi barri bat, parte hartu izan da, berak Arrapazanken, bera dantzan espresaten da, eta hau zabalik utzi gintxun, ja aurrekun amen egontzanin, eta espererot gaur be barden isati. Altzada txile zenatoki gaina, Madeleine Perfecta. Mama, I gave my knee. You can't breathe, man. My stomach hurts. My neck hurts. There's water or something. Please. I can't breathe, officer. Shut up. They can kill me, man. Ezin dut arnazarik hartu. Kendu gorrotuan ireztarritik. Muñoren atzean, familia bat nire ahotsaren zain dago. Min ematen du zure belaunak nire zainetan. Mendeetako kolpeak ditut bizkarrean. Txorigatiboak eta hildako irrogabeak ateratzen dira zauretik. Emadazu haize pizka bat, itsasontziak pleitatzeko ibaietan. Zu ere ume bat izan zinen, ez ezagun baten eriotzarekiko maitasunik gabe. Ez nazazu hil, azkenean zuk arnaza ardezazun. One day, when the glory comes, it will be ours, it will be ours. Oh, one day, when the war is won, we will be sure. When the glory comes, it will be ours, it will be ours. Oh, one day, when the war is won, we will be sure, we will be sure. Oh,
Gure kaleak eta bihotzak zutan dauden bitartean, dakidan guztia da ezin dudala arnazarik hartu. Belauniko nago, nire errua aurkitu nahian, nazioak sumotelean eta irakiten jarraitzen duen bitartean. Ezin dute ikusi, ezin dute sinetzi nola astintzen diren arraza ekintza horiek indarkeriarekin, eta horrela ezin dute arnazarik hartu. Ama, barkatu itzazu uste dut, baina zergaitik ezin dute sinetzi, eta ikasi hemen nagoela, ezin dudala arnazarik hartu. Eriotza hau irabazi dudala esaten ziadate. Nazioak irakiten eta irakiten jarraitzen duten bitartean. Eta arnaz ez dukanago, ezin dut arnazarik hartu. I can't breathe. Please, the knee in my neck. I can't breathe. Change is what we really need. Cut me open, cut you open, res the color every single human being bleeds. Let's come together, cotton citizens and in between, and rally for the rights of everybody in humanity. Black, blue, white, green, playing for the same team. Mine, I'm okay, but boy, that doesn't mean I can't dream. Black lives matter, shouldn't anger you or make you scream. All lives matter, cause we aren't treated equally. Remember when we were kids and didn't see color, and when we played in kindergarten and I called you my brother. Then we grew up and they taught us we should hate on each other, even though we weren't in the same and we all came from our mothers. I hope y'all understand, hate is not a trait, it was learned, man. Equality is the quality we need inside this earth, man. Give and receive is the karma that you earn, man. Ez dut ulertzen. Zertaz gara errudun? Zer egin dugu? Merezi aldugu hau guztia. Nire kolorea ez da arma bat. Eta zurea ere ez. Ez zenuke baztertua edo zapaldua izan behar. Ikusten duzunagatik edo ematen duzunagatik. Horregaitik ez diot inoiz borrokatzeari utziko. Inoiz ez, poteriak enduko didate. Inoiz. Don't never take my power, my power, my power. Don't never take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. Don't never take my power, my power, my power. Don't never take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. I was always in the lead, who you wanna be, I'm who they wanna be, B-E-A-U-T-Y-E, never seen so much rage from a queen, rage from a queen so strong, thought she was a machine, girl of your dreams, Sinclair Regine, turn to the max, can't forget Maxine. Refer to me as a goddess, I'm tired of being modest, 100 degrees the hottest, if we're being honest, ebony anybody's, black people win, they say we being demonic, angel in disguise, I hate I have to disguise it, why you gotta despise it, rich in the mind, that's why I'm making deposits, carry all the power, it's time to realize it.
ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. This that rhythm, this that lightning, this that bar, this ain't no par. This that nappy, this that herb, this that kinfolk, this that skinfolk, this that war, this that bloodline on the front line, ready for war. Where you gonna run? Get loose, get low, get low. Why you get loose, get loose, get low, get low. Oh, oh, gotta protect my grace, keep it locked in the safe. Don't make me get back to my ways. My power they never take. My power they never take. Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. Don't ever take my power, my power, my power. Don't ever take my power, my power, my power. They feel away, oh wow. They feel away, oh wow. Bueno, zalantzarik gabe txalo gehien jaso dabena zu izan zara, ze askotan pasatu zaigu, ze pentsa dugula bukatu dozula eta zuzu bukatu. Zer moduz? Ondo, ezin dut arnaz hartu baina. Zemat urte dazkazu? 15. 15. Osa, dakazu kapazia interpretatibo bat, ze dantzan ondo egiten duzu, baina nire ustez, aktore bezala, eta flipa hoen jot. Hemen dakau, bai, beste bi aktore, Carmel eta Ioldi. Zuek ze? Zelan ikusi zuen? Ez dakite halko dudan hitz egin, ze erabat kituta nago, hasieratik. Zuk esan duzuna, dantzari bezala aparta da, baina aktoresa bezala. Eskerrik asko. Bueno, osea, zara la repanotxa. Eskerrik asko. Osea, eskenago, osea, hori erabat unkituta, barruraino sartu zara nire bihotzan, nire gorputzan, eta zure mezua eta, bueno, eta nolakoa zaren, ze desberdina, ze zoragarri, 15 urte, bazuk ze ingo duzu, 15 urterekin indarre hau badaukazu eta ze izango da, zuk bai daukazula bide, luze, eta eske ez dakit, eta hori, osea, mezua eske, bueno, denok ulertzen dugunean munduan bat garela, jende guztia bat garela, orduan esperantza bat izango dugu, zuzara, esperantza hori. Eskerrik asko benetan. Zorionak. Eskerrik asko. Hartu zerbeleku. Kaixo, nire izena Madeleine da, eta gaur naiz errepasanken oso ondo pasatu dut beti bezala, daramatzat ia 3 urte errepasanken parte hartzen, eta beti bezala disfrutatu dut. Familia batean bezala sentitu naiz, eta asko gustatu zait beti bezala. Así que, bueno, eskerrik asko errepasank, agur! Bueno, eta beste emakume bat igoko da eszenatokiren. Eta, ostras, bakarlari desente asko daz gaurkun, baina ikusten dozuenez, bueno, euren energixaz beden dabe Bilborroko zu. Orain gu dator abestera. Nahi dau mundu guztik beran ahotza entzuti, Bilborroko zu beran ahotza entzuti. Ordu ni beste ixez dut esango, beran ahotzak gehiago entzuteko. Igo datxi eszenatokire, Maialen Garzia!
Ispilu aurreko isladan beti nahi dudana naiz, baina zure aurrean galdu iten naiz, zurekan aurkitu nahi dut nire ispilua, eta orduan beste bat naiz, zuzarena. Zuregan aurkitu nahi dut nire ispilua, eta orduan beste bat naiz, zuzarena. Bueno, zorionak zelan. Jantzi maskaria lasai. Urduri, baina ondo. Urduri. Bueno, listo, baina urduritasunei be aurre egin berjako, zuken jotazu aurre, hortxe mantendu zara. Eta hori da garrantzitsua, orain gustura, ez? Ja listo, ja lasai. Bueno, ia gure paiik zer esaren da, ben? Bueno, nik banekien ze kanta kantatuko zenuen, baina hala ere niretzako izan da superberezia, zuk kantau kantatzea eta... Osa, banekien, baina egin dit kriston ilusioa. Zergatik izan da berezia, Joldi, a ber, konta. A ber, zelako guazenen kantatu nuen lehen kanta, eta niretzako azkenean badauka kutsu emozional handia kanta honek, eta jo oso polita da
hau entzutea, ez dakit. Joldiren fansa zara? Bai, Ai, asko gustatzen zait. Bai, Ze ondo, bueno, Joldiri gustatu zaio. Así que Eskerrik listo. asko. Orain relajatu hartu lekua. Eta listo. Kaixo, Maialen naiz, 17 urte ditut eta Arrapazankera apuntatu nintzen abestea gustatzen zait dalako eta uste dudalako esperientzia izugarria dela eta ikasteko balio duela. Eta bi lagun ditudalako Iraia eta Urko izenekoak eta beti ari dira esaten castingetara apuntatzeko eta hori horregatik egin dut. Eta izugarrizko esperientzia izan da. Bueno, eta ondat horrena, esplikaste, marabila baten modun, ze ez dela erreza esplikatu zer egiten da ben, ze etxen dau pixka danetik eta improvisaketa be nahazten da bela esan dozte. Ordun, beraz, etorri aurrea mesedez Naia Martin. Beno, kaixo, Aiziber esan bezala, ni Naia naiz, eta Arrapazanka aurkezterako orduan pentsatu nuen ea zerekin aurkeztu. Hasieran pentsatu nuen euskal dantzekin aurkeztu, 5 urtetatik daramatzate euskal dantzak dantzatzen, baina pentsatu nuen agian ez zela oso originala, beraz, pentsatu jarraitzu nuen eta konturatu nintzen bertsolaritzan ukala hemen ona aurkezteko, beraz, erabakia hartu, bertsoa prestau, eta aurrera. Eta orain finalera heldu naizenean, esan dut, benga, ja final bat da, maila igo behar dut, eta orduan erabaki dut 2 bertso prestatzea, eta zuei epailei eskatu bezala beste 2 gai ematea, eta haiekin beste 2 bertso improvisatzea. Beraz, lehenengo bertsoarekin hasiko naiz. Esperientzia handia dela eiten dut zin, Joldiean jaio zen eta gu ez jakin, Zabiju izenekin zaiatuta ezin, Karmele edo Begoña Ilof garbitzeakin, mila esker hartzeagatik poza ezin ekidin. Mila esker hartzeagatik poza ezin ekidin. Beno, orain lehenengo gaia eman albadidazue. Bai. Zelan imaginaten dozu aurtongo 2021ko Bilboko aste nagusia. Momentuz hau ez jakin, ta asmatu ezin, hemen oso pozik gauz, eta horri gu ezekin. Beraz pentsatzen jarri, ta orain, ta ez dakit oindik, berezia izango da eta ez ekidin. Berezia izango da eta ez ekidin.
Bueno, orain bigarren gaia, mesedez. Bale, zergatik merezi dozu Arrapasank irabaztea? Artista guztiak guk hemen bai gara, guztiok merezi du, eta hori jada. Baina ni hobea naiz, eta ez dut ikara, originala naiz ta celebrea ara. Originala naiz ta celebrea ara. Eta orain azkenengo bertsoa abestuko dut. Zuekin hemen ni egotea, bada plazer handiena, bertsotan aritzea zaila da, eta ez eginetena. Mikro aurrean jarrita jada, ekitaldian barrena, urduritasuna behin kenduta, izan behar dut kemena. Mikro aurrean jarrita jada, ekitaldian barrena. Honekin bertsoa bukatu da, eta hau izan da dena. Bueno. Esan beharra dakan daia, nion nabilean, zerkita improvisaketa showa preparaten de paso propaganditzen dut. Igual bertzuk eta sartuko eta igual deitzuko dutzu. Oso ondo gonzara, Benetan da gazule, ostras, kapazia di, zuzerin improvisateko, gaina gure paie gaiztua hilagata gaixan erabakixe benetan, arriz gainza asko. Zuek zelan ikusti dozu, Jo, Ainoa, zelan gustatzen zaidan, senatokiaren gainean pertsonain ausarta, batain valiente ikustea. Sorionak, geratu naiz lehenengo, ze polita da sorpresa hartzea, enekien jarri da hor, tranquilamente, mikro jarri bitartean, irrifarrearekin, rollo ona. Eta gero, azaldu diguna, euskal dantzak, beste batean ikusten dizudan dantzan, baina zorionak, hori oso ausarta zara eta originala, zuk esan duzuna. Eta, hori oso importantea da, zorionak artista. Mila esker. Zorionak, naia. Zo zer geixa da kasu esateko, Xabi? Zer? Ni... Zeu boto hau txasuz gaiak eta. Bai, bilbotarra zara? Ez. Ez zara bilbotarra. Nongoa zara ba? Zaiakoa. Ostras, enkarterrikoa. Bai. Opa, enkarterri, oso ondo. Handik estibai, ez edo daukazu, ez da? Nor da enkarterriko bersolari holan... Naia Martin, egia da, astuta nongan. Ez, sorionak benetan ni ez dakit bape bersotan eta flipaten dut olako etorri daukazuenean, ikusten doanean ze abilesi daukazuen eta nik ez badakit egiten, askoz gehiago flipaten dut. Beraz, haupa Zaia, haupa Enkarterri eta haupa Naia, sorionak. Mila esker. Zorionak Naia hartu zerbeleku. Zelako templia zigo den esenatoki gainera eta zelako templiaz geizten den esenatoketek, hau inkreibli den. Oso ondo, Naia. Kaixo, ni Naia naiz eta 14 urte ditut. Arrapasankera aurkezten naizen lehenengo aldia da eta gainera senior galeko txikiena, hasi nengoen super urduri atera naizenean, baina bueno,
bertsoa bota dut, bueno, 4 bertsoak, eta ez dakit zer uste duten epaileek, baina nik nire lana egin dut, posi nau, eta gainera, ostras, finalera iritsi naiz, beraz, superposik. Bueno, eta ontxe datorren gazti datorre Begoña Azpitxik. Dauke 15 urte, baina ez da beran lehengoko aldixe hemen Arrapasanken, ze junior gala baten ezagutu gendun, eta urtero jungaz, ikusten beraz zelan hasten dan, ezeaz eta zeda, zelan hasten dan alturaz, eta zelan hasten dan artista modun bebai, ez da? Orduan, bueno, placer bat izango da zeu orkesti, eta etor dadile eszenatoki gaina Naroa Iglesias. En el pupitre dibujaba corazones, frases de dolor, sueños de color, como si fueran huellas que se van en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy, que juego a ser la niña que era ayer. Por eso al buscarlas hoy cuando más cuenta me doy, que juego a ser la niña que era ayer. Ondarretan idatzitako esaerak bihotz batekin inguratu da. Komunetako artetan utzitako maitasunezko mezuak gogoratzea. Ikusten zaitu berriro lastantzen zaitu astiro, atzoko aurri izango banitz bezala. Ikusten zaitu berriro lastantzen zaitu astiro, galazken gau izango balitz bezala. Eta alabata ez zaidazu, zuk ere badakizu, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen. Eta alabata ez zaidazu, zuk ere badakizu, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen. Umetako jolasak eta denbora pasak, memorian zizekatutako eszenak. Ez gara berriro izango izan ginenak, zarretan galdutako maite mienak. Ez zu, ez ni, ez gaude iraganean galdurik. Ez zu, ez ni, ez dugu alperrik galdutako unerik. Dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. El recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Eta nabarra ez zaidazu, zuk ere badakizu, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen. Eta nabarra ez zaidazu, zuk ere badakizu, elkarrekin ze ondo pasatzen genuen. Ez zuk, ez nik, ez gaude iraganean galdurik. Ez zuk, ez nik, ez dugu alperrik galdutako unerik. Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Y dime si lo sabes tú también. Dime que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. La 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 Bueno. Ez que kantu original honek dauke abeslari askoren partaidetzi, orduan derrepente nik ikusten naia transformata, osea, zema pertsona zinan eszenatoki gainin alda batea zera, kamaleonik izaz maja.
Zelan zaz, hartu arnazi. Ondo zaz? Bai. Bueno, ia gure paiik zer esaten da ben. Aber gure abeslarixe... Bueno, abeslarixe iruruk abesten dozu, Claro. Egon gara ben esaten Ioldi eta biok. Bada, ala ez da. Naroa da, ala ez da. Claro, gu aurreko diseinetik ezagutzen dugu, eta esan dugu, bai, eski unbetxu bat zan. Horra egon da, emakume puska hori, jo, olako indar kristonagaz, zorionak, jo, zelako aldaketa azkaneko biderretik ikusi genduela elkar. Qué pasada, Kristona, osea, eman diazu envidia. Zara lotxagabe bat. Osea, qué poderio, ez? Benetan, osea, ematen zenizkian gogoak zurekin ateratzeko hor, venga, eta bai, benetan, Baina, jo, osea, eman diazu envidia, ni horra ateratzen izela estenatokira, en plan, haupa, kaixo, eta zur daukasun indar guztiarekin, jo, ese ondo. Publiko animaten da nahi hori. Bai. Benetan zorionak, daukazu indarra, eta, osea, ez bakarrik zure aktitudean, ere ahotxean, osea, ematen duzu pila bat, bete duzu estenatoki osoa zuk bakarrik. Osea, benetan zorionak. Eskerrik asko. Zorionak, naia. Listo, ya ikusen kezebeleku. Lasai. Eskerrik asko. Nire izena Naroa da, 15 urte ditut, Begoñazpi ikastolan ikasten dut, eta aurten 3. aldiz izan daia Arrapasanken aurkeztu naizela. Eta, bueno, eskerrik asko aukera hau emotagaitik, azkenean gauza polita da, eta, bueno, eta eskerrik asko Arrapasank, eta agur! Bueno, eta hon 8. parte hartzaiek ezagutzeko momentu heldu den, ja baguz pixkata maieraruntz, heltzen, hurbiltzen gitxike. Ibarreko landatik dato zeudak, daukie 16 eta 18 urte, eta musikingo dabe zuzenin, bata jarriko dago ahotsa, eta bestik gitarri. Beraz, besterik gabe, aurrera Jone eta Izaro! Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailuan jarriko nuke. Limoi ondo bat gazia eta gero, eraiki etxeko ataria. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Banatuko nuke 3 pisutan, ene urten pisu guztiak eta eskaiera. Alik eta aldapatxuen eta azpian, atxeden
Bueno, Ione eta Izaro Ione zein Izaro? Ni Ione. Ione eta Izaro, eta Izarona bestixe kantaten, ja txistinen bizan, ja lo siento. Bueno, zer moduz, neskak? Ondo sentidu zazu, bueno, kimiki badakazu zuen hartin, eta zuen maskaria zegoazenela, baina Holanda be igarten zan, eta, bueno, zelako afinazioen marabillosun, neuk esan eke hori ez da? Bai, bakizu zer pasan horiatan, momentu baten, sarratu indo da zela begiek, da ematen bani Izaron kontzertu bat egona zela. Osea, zela, ahotz kristona daukazu, baina ganera Izaron tankerakoa erabat. Eskerrik asko. Eta oso ondo. Egin dut bideotxu bat, da gero, baimena moten badoztazu Izar hori bialdukotzat, zure baimena badaukat, eta zangotzat, sarratu izuz begiek, ez begitu bideoa bakarrik entzun, da pentsa ez zarela zu, ez? Oso polito neskak, brutal, eskertzen da horako proposame bat eskintzea, horako kantu polita, eta ez tan arrasa bez, abestuteko, eta horako profesionaltasunez egindako lan bat. Eskerrik asko. Zoriona neskak hartu zeuen leku. Haupa, gu gara Jon eta Izaro, gato Zibarreko landatik, eta, bueno, ikusi genuen Arrapasango aukera bat moduan, esperientzia berriak bizitzeko eta ikasteko batez ere, eta, bueno, dana joan da oso ondo, espero genuen baino beto, así que hori, agur bat Arrapasan, eta horrengora arte. Bueno, eta etorriko gazte bat miribilatik zuzenin, hau be dantzarixe da, eta ni konturatu naz, gaurko galan dantzari guztitizela, interpretadori bai, aktori dizela, eta itxuidanez, hau bada, ordua prepara emozionateko. Bera da, Alfa, aurrera, mesedez! Sick to your stomach feeling with a smile on your face. It's the memory you ignore but you can't erase. It's the text in the middle of the night you didn't ask for. It could help your career, but at what cost? Are you holding back something that you're dying to say? Room full of rumors and everybody's staring. Did they tell you you were asking for it by what you were wearing? It's the stains from your makeup and tears on your pillow. It's a piece of yourself that you let go. Do you want to scream but just can't find the air? Up and sit down and shut up and back down. So what's up, yeah, what's up with that? So we dress up, get felt up, get shot down. Don't speak up, yeah, what's up with that? Are you holding back something that you just been dying to say? Me too, girl, I believe you. Do you know every battle that you've had to face is making you bulletproof? Me too.
Zorionak. Hartu zen karnazi? Listo, bai, ondo? Bai. Noiz hasi zinen zu dantzan egiten? Urte asko zabiz ez, porque tekniki maju da kasu entzat. Ba, 12 urtetik uste dut. Ai, ama, soineko asko gustazta, gero esango doztasunero hasi dozun. Joldi, zerri dutu zaizu? Jo, egia esan gelditu naiz apur bat orain, como, ez dakit. Bidali nauzu beste dimentsio atera, o ez dakit zer gertatu den zurekin, baina ematen zuen zu bakarrik segundela gela honetan. Eta, jo, gainera niri dantza pila bat gustatzen zait, naiz oso, bueno, baina txikitatik egin dut eta iruditzen zaite, ez bakarrik teknika ere, daukazula zure mugimendu propioa, eta ez dakit ikusteko izan da oso polita, eta gero ere baloratzen duena pila bat da, ikusten zaizula gozatzen zuri. Orduan, karo, gero ere guri transmititzen diguzuna hori bera da. Así que benetan, nire partez zorionak izan da oso polita. Eskerrik asko. Carmele? Hori esatea, osea, zenbat transmititu diguzun eta zelan bete duzun eszenatokia eta gozada itzela izan da zu ikustea. Zorionak. Eskerrik asko. Ba, zorionak, hartu zure leku. Ba, kaixo, niana Laura naiz, edo Alfa, eta gaur etorri naiz Arrapazankera dantza egiteko. Eta ez da nire lehenengo aldiz hemen Arrapazanken, egon naiz, uste dut, 3 edo 4 alditan hemen dantza egiten. Eta benetan, esperientzia hau oso zoragarria da. Eta ez da inporta irabazten baduzu edo galtzen baduzu azkenean esperientzia, hemen bizitzen duzun esperientzia zoragarria da. Eskerrik asko beste urte batengatik hemen finalean egon eta agur. Eta hon, azkan urrengoko parte hartzailekin guz. Bai, 10garrenak eudake bikote batiz, aurkeztu ben casting bat, ikaragarri oso ikusgarri benetan, baina, klaro, badakizue, bideokastina aurkezten duzuenin, eta gero, eszenatoki gaina, igotzen zarrenako momentu horraino, gauza asko aldatzen dizela, beraz, ni desiaten eurak ikusteko. Lara eta Alba, aurrera, mesedez! Zegoen lore bakartiak itxasoa usaindu eta bertan murgildu da. Ilargiak bere aurpegiaren beste aldea erakutsi dio. Arrazoi askorengatik korrika egiten dugu, baina gutxigatik gelditu. Horregatik esaten dizut, eskegi zure beldurren jakea. Nire altxormina heldu nazazu besotik eta pentsatu deno gaude.
Labitik salto egiteko, mundua estalgabetzeko, eguzkia lastan dut aizarrak ikutzera heldu, jada jaso dezakezu okera hau ez galdu. Nire altxormina heldu nazazu besotik eta pentsatu deno gaudela idegurutzean, baina ezkezkatu lasaitu jarraitu beti aurrera, zu pasatu zaitez, talkar ikusiko gara. Laster. Bueno, zorionan ezak, esan bierra dakat, Leire ez dutela ipatu, barkatu, Leire? Bueno, zelako emanaldi politxe izan da zeuena, zu dantzatzen, zu ukelelia eta besten. Momentu baten, etorri gazta burure, lehena eguan talde bat Euskal Herrian lain izeneku, bueno, Kristina eta Leire letu, zuek ezagutzen dozu ez. Da bai, eurak lehenengoko bideoak grabatu eben eurak abesten, eta bai, bizkate zeuen rollo ekarrizte, bai. Bueno, zuek ze pentsaren dozue, zelan ikusi zue. Nik zalantza bat daukat, hori egin dozuen hau abesti hau zeuena da, berzino bat da... Ai, barkatu! Mikrofonoa. Ai, Arreizu berra burutxo baten. ai, da, zer. Bai, neu komposatu duten kanta bat da. Eta, bueno, hori zen. Eta horregaz beroak eraz, badakit zu esariera, hor karraspizon grabau eben bideo, ezta? Bai, gara, bai. Erraz ikarten jake. Oso ondo, oso polita bestia, bueno, proposamena bai, musika eta dantza dana batera inde, zorionak ganera zuk sortu da bada, ze horko zalantza hori euki dugu, gara sortzaia basarie, bueno, puntu handi bat zeuen alde dudabarik. Eskerrik asko. Zorionak, aizan. Ze polita, eta zenbat talento, osea, musika zuzenean, hain ahots gozoak, gainera berak konposatutako abestia, dantzaria, izugarri polita, zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, zorionan, eskatxalo bero bat, mesedez, hartu zeuen leku. Bueno, bagu, Lara, Alba eta Leire gara. Aurkeztu gara Larak egindako eta konposatuko abesti batekin. Da, bueno, gero Leirek lagundu digu dantza baten bidez. Eta, bueno, hasieran Lara da ni aurkeztu ginen. Beste ideia batekin, Inesa Gazenen abesti bat egin genuen, bere historia pixka eta azaldu. Zenaratzerak orduan, ideia hau sortu zen erdian, da erabaki genuen bere abestia egitea. Albaren bigarren urtea da. Ez. Laugarren. Laugarren urtea, bale, laugarren. Da sartu ditut lian pixkat, konbentzitu nituen. Da, honetorri gira niekin. Superondo pasatu dugu. Bai, super gustura, da, bueno, hori. Eta aurrego bat egongo gara. Agur! Eta hon bai, listo. Ez da maitu ondio kanzionegan gazte bat falta zaigu, berat deustotit ator, eta ara beha bestuengo dau. Gitarria zeskun, ahotzik haragarrixaz, eta disfrutan biko da zehazkana da. Altzada di ezenatokire, Fernando Mérida!
Kaixo, ni Fernando naiz eta Guatemalakoa naiz. Orain duela urte gutxi etorri nintzela Euskal Herrira eta Ken Zazpiko abestia joko dut. Haizea bezala sortu zizkidana eta momentu baten galduta bakarrik uztuta uzten nauzu. Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean, zure irifarra gogoan ezin ahaztu ta ezin ikutu. Zergaitik ez zauden nirekin, ezin dut jasan, ezin dut ulertu. Milaka arrazoi korrikazita inoiz ez gelditzeko, itxaroipen hitzek ez dute balio zu berri sentitzeko. Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean, ta gertzen zara laboan kantu zarretan, baina goizeko ilargia bezala nigandik urrutzen zara. Bueno, zorionak ame mikrofono. Zer moduz, Fernando? Ondo. Ondo, nerviosotxu egon zara? Bai. Pixka bai, lasaitu hartu arnazi, iaz gure epaik zer zaren da ben. Xabi, zelan ikusi dozu? Jo, nik betzat, oso ondo egin dau, oso ondo abestuten dozu. Nik ganera zure bideoa be ikusi neban, aurreko abestia, eta nik baloratzen dut pilo bat egin dozun esfortzu hori euskeraz abestuteko, esan dozu ondala oso gitxia jago zarala Euskal Herrira, beraz, eskertzekoa da, esfortzu hori, eta segi aurrera, euskeraz ederto ondo egiten dozu, ez bazen du ez errezan, ni pentsako neban, hemen bizitza osoan pasadozula, beraz, zorionak, Fernando. Eskerrik asko. Zorionak, Fernando. Listo. Hartu zure lekua. Kaixo, ni Fernando naiz, abestu dut, eta ondo pasatu dut Arrapazank. Eskerrik asko. Eta orain bai, amaike taldik eta bakarkakuk ikusi doguz, listo, emanaldixakin amaitu dugu, bakizue zer nahi da benezan horrek, ezta? Epai maikideok. Erabaki bat hartu behar dozue, beraz, juntzatxez zeuen pentsatzeko gelara. Bueno, txalo bat, epaia, mesedez. Ondo pentsa erabakixe. Eta denpori be justo dakazue, beraz. Odean, gelin bile da bizonek. Lasai. Bale, alfombra guztitxi pasako zase. Bueno, saluda palkunda zenai. Hala, gero ikusiko gaz, venga. Bueno, behin, epaik euran gelan sartute gero, esan dotzuelden, eukiko gendun laukerik gozatzeko beste emanaldi batzukin. Gonbidatu berezi batzu daukagu zelako, Arrapazanken parte hartu izan da benak, hain zuzen be. Eta lehengoko gonbidatu berezixe, ni ilusio berezixe eitzen dozta bera aurkezti, zagutzen dutelako, eta, Arrapazank irabazi eban berak, 2017 urtin, txarto ez banabil, eta, ordutik beran talentu junde handitzen, eta, dantza bat eskin
eskainiko dozku, baina dantza estilo eta mota asko nahazten daben pieza bat erakutziko dozku. Bera da, Asier! Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through. When food is gone, you are my daily need. Oh, when friends are gone, I know my Savior's love is real. You know it's real. You got the love. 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 You got the Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got the love I need to see me through. Bueno, Asier, hame mikrofono, hartu arnazi. Zer moduz? Ondo. Bueno, esan bezala, Asierrek parte hartuan arrapasanken, ondo esan dut, zuk arrapasanken irabazi zenduneko urtia, ez? 2017, bale, badazpadan be. Bueno, hamen dakau, palkutan, gure lehiakidik, zuk pasado zu hau, badakizu zer dan, zegoen bendixo mongo zentzake, eudai? Ba, ber, ikusi dudana izan da, ikaragarria, que lasai engoz... Ui? Lasai. Lasai egon alzaretela, ze izan da kristona, que... Hemen importantea da disfrutatzea eta listo. Hori da, ba oso ondo. Hartu zero heleko, Asier, eskerrik asko. Bueno, eta Asierren eman aldizeta gero, orain, dantzatik musikara pasatuko gara barriro be, arrapasankeko beste, kide hoiekin. Honepe 2017 urtin ezagutu zin, bale? Bera, euratiz, Ane eta Mailin. Eta kontu da ezagutu zinela, arrapasanken, da bisa musiki eitzen eben, ez eta hori guztia, elkartu zin, hasi zin musiki jotzen, musiki egiten, eta kriston tandema sortzen dabe, beraz, besterik gabe, aurrera, Ane eta Mailin. Bai. Ez, falta dira entxufeak, ez. Falta zain jaka,
bueno, guretzako plazerra hemen egotea berriro be. Estenatoki hau ja familia artekoa da. Eta bueno, berriro be estenatoki hau mailerekin eta bueno, zuekin konpartitzea guretzako plazerra da. Así que, bueno, kanta bat zeuetzako opari bezala. Utzi da zu kontatzen, zerren itzultzea. Utzi da zu kontatzen, balkon ginen arretean. Utzi da zu kontatzen, zerren jakitea. Maiteko zaitu dala, itxasuaren beste aldean. Utzi da zu kontatzen, zerren artean. Utzi da zu lezentzen, hiruak ordean. Utzi da zu kontatzen, zerren zu ikusten. Utzi da zu kontatzen, zer izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoak baretzea. Utzi da zu kontatzen, behin omen zirela, amestu zutela, itxasuen beste aldean. Egan egiteko egoak, bakean bizitzeko. Ez dute besterik nahi, gaur gurekin dantzatzeko. Zer izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoak baretzea. Zer izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zure fede guztiei eustea. Zure bimalkoak baretzea. Bueno, neskak, zoixonak, nik esan dutena, arrapasan kekek elkartzen da bena, inok ez banatzea okela. Bueno, zeuek ze gomendixo ero emongo zentzake gure partaidiai, piskarrela jateko eudakero. Bueno, ez dakit, azken finean ja inja dau. Gaina zoragarri izan da.
Eta, bueno, ez dakit, oain bakarri da 2 minutu itxoitea eta jazta. Topera ibilizaria, así que berto. Bai, eta egiz esateko erabakixila hartute da. Ontxe mondozteia papera. Senyor galako irabazlik, baina, bueno, lehenik eta behin epaia izan beharko dutzagu sartzeko. Eta zergatik ez, igo esenatokire, egon neuaz amen. A ber, txalo bero bat, venga. Joldi Beristain, Carmen Larrinaga eta Xabi Jum. A mikrofonotxo bat. Bueno, a ber, epaimaikideok, zelako izan da erabaki hartzeko momentu hori oso gogorra izan da? Ze, zalantzazuk edo zuez? Bai, egia esan bai. Gauza pila bat hartu behar dira kontuan, gaur danak egon dira superondo, disfratu dugu pila bat, eta ez da erresa egia esan, horren besteren artean aukeratzea, baina, bueno, ez dakit, ni gelditzen naiz hemen sortu denarekin, eta dela garrantzitsuena eta politena. Bai, de gixe disiplina ezberdinak eta ikusi eran eta ez dela izaten gauza erreza. Bai, eske kriston maila dago. Bai. Eta hainbat gauza kontuan izateko, eta oso zaila izan da, baina... Bueno, guazen, aizan. Ez, asmatu dugula, bueno, edo hori da gure... Ia pentsa bar duguna. Bai, hori da. Bueno, Sarixe, gogoratu ezagun zein zan Sarixe, 500 euroko 2 bono, 2 irabazle egongo direzen ez, irabazle bakoitzantzako bat, eta guazeneko kastinera zuzenin aurkezteko aukeri, pase bip, esan dana. Beraz batuenaz, luzatuko, eta lehenengo eta bain aipatuko eta irabazle bat, igoko da esenatokira, eta gero bigarren aipatuko dut, bale? Venga, besterik gabe. 2021 bateko Arrapazank eszena talentu lehiaketako senior galako lehenengoko talde irabazli den Alfa! Bueno, Alfa etorri eszenatokiren, mesedez. Ai, ama. Ez da reza bidito pati, ez? Ona egotzeko. Bueno, hortxe biliko da, beran bidito paten. Bueno, etorri bitxartin, a ber, Alfa zergatik, zer ikusi dotzazue, holan bereziki atentzio deitxu dotzuena. Jo, sortu dagoela kriston atmosfera polita hemen. Jolik esan dago uste dut, okerrespanabil, emoten bala bera bakarrik egoala hemen. Eta bueno, kriston maia egin dago, eta hemen dato. Hemen bera, zorionak! A ber, Xabi, utzi oso mikrofonoa. A ber, zelan zentuten zaz? Ez dakit. Ez dakizu? Bueno, zer egingo dozu 500 eurogaz? Ez dakit. Ni mugikorra puskatu zait eta... Nahi bazu, ez badakizu ondo zer egin edo dana dala, aportazioi bat edo. Galdetuko dizut. Bueno, zelako esperientzi izan da zuretzako hause? Zoragarria. Bai. Pozik beraz. Bueno, bazuia, asegurata dakazu, Sarixe badakazule, beste irabaz diseinan jakin beharko dugu ze zure, zure konpizak egongo diz hortxe nervioso. Bueno, barun, bigarren irabazdi. 2021 bateko Arrapazank eszena talentu lehiaketako senior galako bigarren talde irabazli diz Uxue eta Maider. Aldatoz. Bueno, eurak ona bera jeitsi bitxartin. Uxue eta Maider, zergatik, ze... Egia esan egon gara komentatzen, izan dela, bueno, aparte oso eleganteaz izateaz gain, izan dela ere oso txukuna, egon dira bata pianoarekin, egin dute horra, aipatu dugula lehen, bi ahotxena, geltu dela oso fin. Bien hartu konplikidadea beho bai. Bueno. Zorionan eskak hartu zeuen Sarixe, eta mikrofonotxo bat bebai, berba itxeko. A ber, neskak, espero zen duen, ze, klaro, izantzarete, lehenengo kutaiko antzesten, askotan esan da, ez, lehenengo ku izaten dela bizkat. Hai! Oso urduri genuen, geuden, baina, bueno, oso barro gaude. Bueno, ondo junda, ez, ja emaitzin ikusten da ondo jundala. Zen? Eskerrik asko.
eskerrik asko zeuei, zeuen denbora eskaintzearren, zeuen arti erakustearren, eta bueno, gero bestalde bai, epaimaikideain edotzet gauza bat komenta, ze askotan, lehiaketetan eta emoten beti zarixa tarteko, eta emoten dau zarixez badozu irabazten edo, ba igual etxarela haino nahi izan, ero dana dala, zer esango zenieke zarixa irabazi ez da ben gure lehiakideai. Ez dakit, niretzako, eta uste dut gutxi gora bera berdina pentsatzen dugula, saria ez dela zerbait fisikoa. Osea, exitoa ez da kanpotik datorren zerbait, da zuk barruan euki behar duzun zerbait arro sentitzea, egin duzulako gustatzen zaizuna, eta egin duzulako ondo, eta gaur danak egon barzarete arro egin duzuena, zordun ba hori, osea, bilatu zuengan daukasuena hori dela garrantzitsua. Ba, listo, nik esango neuken ondorixu gaurku danok izan gazela irabazdik, zorionak zeuei, zorionak danoi, zorionak gure publikoai. Eskerrik asko, harrapazanken parte hartzearren, guri gozaraztearren zeuen artia, zeuen danaz, eta listo, bukatu da, harrapazankeko 16. gali, eta eskerrak emoti baino bestek ez da gelditzen, esan bezala, eskerrik asko zeui danoi, eskerrik asko epaileai, teknikari xai, gure DJ xai bebai, gure publikoai, eskerrik asko danoi, hau dana, posible, zeuek etxen dozuelako. Eta, orain bai, ja gala amaituta gero, esan behar daukat, protokoloak direzela eta ez direzela, egon zuen leku eta etorriko da, zeuei esatera, nola atea mendik, forma edo modu ordenatu batean, bale? Eskerrik asko da noi. Ari esker, ez zenuen bat ere espero oso maila altua egon delako eta urduri egon garelako, baina hori. Oso barro gaude eta eskertzen diegu laguntza eta coachei, eta esperientzia oso polita izan da. Eskerrik asko harrapazank. Ikusten duzuenez, irabazi egin dut, nire izena esan dutenean harrituta geratu egin naiz, ez nuelako espero. Hemen finale honetan maila handia egon delako, eta bakarrik esan behar dut eskerrik asko harrapazankei eta epailei ere. Eskerrik asko.